Bueno, Herriak Elkarlanean da erakunde bat, ja 21 urte hola badamazkiguna, eta gutxi gora bera 3 ardatz nagusitan hola moitzen ga. Bat da bidezko merkataritza, oain gehiena horta denbora gehiena horri ematen dioguna, gaur ere hemen postua jarri dugu, eta hor dauzkeu produktuk, eta horren salmentara gehien bat hemen zonan, eta gero Gipuzkoa ere biamaten ditugu merkatu desberdinak ditugu, eta baita produktuk beste batzu ere bideratzen dizkiagu eta hori. Gero dauzkeu larrialdizko laguntzak baita, herrialden baten larrialdin bat balin badago edo horietara ere bideratzen ditugu diru laguntzak edo materiala ja gutxigo, lehen hau kontenedorek eta bialtzen genitu, baina ja utzi genuen, 2005 azkena bialdu genuen, 2015, eta oan ja lan asko suposatzen zon, voluntariok beste elkartetan bestera pentsatzen da, baina ez ga asko, eta etzan bideragarria, eta orduan ja hori ez egon beste ditu, baina diru laguntzakin eta saiatzen ga bideratzen. Eta gero egiten dituguna da proiektu finantziatu baita. Hemen saiatzen ga dirua lortzen, hemen udaletxetan eta enpresekin, eta banakaukin bai, baina gehiena hemen inguruko udaletxen bitartez eta diru laguntzoi bideratzen ditugu, gehiena Benin eta Haitira. Bai, esan posta ematen dut, azkenen da seinale, urte asko amazkigun seinale, eta egindako lan baten aitortza moduko bat, ez? Hala ere egia da, egunerokotasunen ere behar dela hori, ez? Azkenen aurre politia da, detaile bada, eta ondo etortzen da, baina egunerokotasunen bai behar dela, bakoitzak aldo neurri laguntza pixka bat, ez? Eta oztopo izan beharren, detaile txikikin eta laguntza txikikin, lana erraztea danoi. Garabiden egiten duguna da hizkuntza lankidetza. Eta hizkuntza lankidetza da euskarak egin duen ibilbidea ikusita, euskararen bizi berritze ibilbidea ikusita, munduko beste hizkuntza komunitateekin esperientzia hori elkartrukatzea. Hau da, gure kooperazioaren oinarria hizkuntza da. Munduko hizkuntza gehienak ari dira galera prozesu geroz eta azkarrago batean, eta uste dugu euskaldunek badugula esperientzia bat munduarekin konpartitzeko. Eta hori da gure hizkuntzaren bizi berritzea. Orduan egiten duguna da formazio eta aholkularitza bitartez, munduko hizkuntza komunitate desberdinekin harremanetan jarri, eta gure hizkuntzak bizi berritzeko ekimen arrakastatsuak elkartrukatu. Gaur behasainen gaude eta estana jarri dugu, guk ez daukagu produkturik, gure lehen gaia hizkuntza da, eta egin duguna da estanean jarri hizkuntza edo hitz trukea. Hurbildu daiteke jendea eta esaldi bat bota, adibidez, nola esaten da, maite zaitut kurdueraz. Eta hemen dago kurduera izuna, eta berak idatziko du kurdueraz etxera eramateko. Edo kitxuaz, Ekuadorreko kitxuaz, edo Kolombiako nasaiubez, edo Mexikoko Yucatango maiaz. Eta horrela simbolikoki eraman dezaten bertze hizkuntza gutxitu bat etxera. Ni suna naiz, ni kurdua naiz. Nabimin suna ez kurdum. Kaixo lagunak, ni izan naiz, Ekuadorreko naiz, Kichwa naiz. Imana jamashikuna izan rango mikapani, otabalu jaktamanda mikapani. Ni Cristina naiz, wala yuwechauk yasa Cristina, Esque, Colombia, nasa yuwechawe, wala yuwechat shukanas. Ni Marcos naiz, ni Yucatán naiz. Y Cajale, Yucatán, Quitatunolu, México. Asmobi fundatu zuen duela 28 urte, eta izan zen helburua emakume etxetik ateatzea eta elkartzeko eta sozializatzeko. Orain desberdina da. Eta, gure asmoa da, batez ere sexismoaren aurkako gatazka bultzatzea, eta horretarako indarkeria eta fuerza indarra ematea emakumeari. Hori lortzen dugu ikastarok asko egiten, guk edozkagu yoga, pilates, jostura, gauza asko. Adibidez, irakurmen tailer bat ere daukagu estilo guztietako. Eta egiten ditugu gauza pilo bat, eta elkartzen gara beste talde batzukin, adibidez nagusi lanekin, gero herri lagunkoiakin, baude sartuta leku askotan, pizkat emakumeen bultzatzeko.